Gorritin elkartu gara urtengo Nafarroako bertsolari txapelketako txapeldun orde Julio Sotorekin. Lagun kuadrilla du bertsozale handiena, eta haiekin hainbestetan bertxotan aritzeak, Sotok berak bertsoafariak txapelketak baino gustukoagoak izatea ekarri du. Salto handia eman ahal izan zuen Arkaitz Goikoetxea irakaslea hasi zitzaionetik. Bertxo mundu berri bat deskubritu duela aitortzen du. Etxen bai, zaletasuna, bueno, bat zehon, osan bat bertsolari ezen, baino etzen alako finaletara joateko zera hori, eta ingurua, ba, ingurua kuadrilan, pues, maio horren inguruan, igual, bersetan, berreun handitze egin izan dut. Nintzen, eta nintzen egin esan, obsesionatu bat zera dut, bai, deskubritu nun, bertsolari zera nintzen egin nuna. Eta, pues, eman ditu bertsolak egin bat, oie, jende, pues, bizkaiko jendea, iparaldekoa, arabakoa, jende, osaz berrein ezautzeko aukera. Eta erore jendea mundetakit. Nei dut zai, bersotan ibiltzen den jendeak ezakit modula toke, bueno, toke berezi bat, ezak, bueno, bintzat, gehiago pentsatzen dula beste persoan datu baino. Eta hori oso jende interesgarria. Ez dagoten elkarrizketa bat, alperrikako elkarrizketa bat ez dagoten nik uste bersoari hartan. Osasunak gorrita, nik gorri odola daukat une honetan, zeharra nopola, kinira finean, zer dugu bat tombola, nik aberastu nahi dut sakera da hola, hortik aurrerakoak niri post atola. Hortik lan handia egin du Nafarroako bertsolari txapelketa prestatzen. Horregatik berarentzat txapelketa ez da festa. Asko jokatzen baitute bertsolariek. Jendei bai Nafarroako txapelketan niko ibain utatu dela kriston oihartzun hartu dela Nafarroan. Olatu bat ez dela, ez? Eta, ea, bueno, pues hemen, olatu hori gabe ere herri txikiagoetan jende asko animatzen dute eta hemen bai sentitzen zarela ezakite oso maitatua. Nafarroan horako jai bat euskara hutsez, 1200 persona biltzen ditunek ez dago lautan bezerik orduan. Momentu zorregatik behintzat bada ere eutxi beharko diogula urtero egiten. Deskontentratu zara, badaukat susmoa zuri mine matea, enuen asmoa, oinpean izango dut bizi erritmoa, nahi hainbat zoriontan ere erritmoa, zuk jarraitu segundan, nik gubara noa.